Nire herria zur mutua da, lur egurtua. Nire lurra egurra da, zizelkatzeke dagoen zura, tatuatzeke dagoen azala. Azaldenak baina ez dira berdinak. Nire azalean paisaiak ez dira bat eta bakarra. Adabegiz josita ditu ertzak. Norabide guztietan bihurritzen zaizkio zuraren ariak, eta ezetasun orbanak ditu agerian. Herri egin nahi nuke, baina zartatuko den beldur naiz. Txikia nintzenean, igual 12 urteekin gorbatzen dut, claro, gurasoi galdetu niela. ¿Por qué es margen izquierda? Porque somos de izquierdas y margen derecha, porque somos de derechas. Baina ez da, por la ría de la unión. Senditzen da, kanpotik heldu den batenako, senditzen da, ez girela frantzian. Edo badela nortasun bat. Askotan ere, Araberriosa Euskal Herria eraiki daiteke, Araberriosa Euskal Herri horren parte da. Azkenean duda horiek sortzen dira horrean. Eta nuen tuterarrak, pero buenas fiestas libres de agresiones sexistas, asketa bizkirik nahi zaitugu, bidatu dela, Via Santana, Agora Santana, bidatu dela, Agora Tutia. Eta txispo. Azkenean 80. hamarkadan taldeek egiten zutena zen Inglaterrako punka hartu eta hona ekarri. Orain badirudi egiten baduzula trapa besti bat, ari zarela euskal kulturari labankada bat ematen. Ene ustez bada esaldi bat Zabalikak erabiltzen duena ardura eta ezaguna dena horrein da bakoitzak hizkuntza anitz ukan dezazkegu, baina euskarak gu behizik ez gaitu. Oraintze bertan Sestaon gaude, garai batean Pequeño Mosku izenatzat ezaguna zena, eta eskerraldean kokatua. Dakizuen moduan eskerraldeak gaur egun Barakaldo, Portu, Sestao eta Santurtzi hartzen ditu, eta eskerraldea izan da Bizkaiko eta Euskal Herriko industriaren lekurik ezagunena, ez? Eta baita ere langile borrokak bere biziko garrantza izandako lekua. Aldu da janiz, eta ene sortegian lan egiten dut. Hartu dut ene aitamen ostatuaren segida, eta orai badu 10 urte. Ostatu hori badutala. Arteko ikasketak egin ditut. Eta anintzalarik, lehenbiziko urtean bizikuntza, eta gero senditu dut ezin zala urrunduko. Portanta bai zait, netako egian egoitia, eta egiarenako zerbait egitea. Txamaiten dut, jadanik egitipiak gira. Denak elgar ezagutzen dugu, famili handi bat bezala gira. Ni jo naiz, Araberriosako herri txiki batekoa, Moreta, hain zuzen ere, 200 biztanleko herri txiki bat da. Ta hori, orain txertan Araberriosan gaude, Arabako hegoaldeen dagoen eskualde bat, muga egiten duguna Errioxarekin. Hemen arroiak gaude, eta ez dakit, nire aldetik, musikari naizen aldetik ikusten dut
musikari beti eman zaiola garrantzia Irunberrin, beti egon dira musika taldeak aspalditik, beti egon da musika banda bat, eta naiz eta 1200 biztanle dituen Irunberrik, aurren 89% musikaria da eta musika eskolan daude. Martia deitzen naiz, arberatzen bizi, Amikuzen, basen afajoan den Ostibarri Garazi eta Baiurrirekin eskualdea. Amikuzen badira 27 egi, 10.000 jende inguru. Eta Dona Paule idizentro gisa bizitzen da, merkatu guziek, komertzio guziekin eta handira aktibitateak egiten eta bar. Berez tutera nahiko hirian hitza da eta Ribera ere orokorrean. Kulturalki edo ideologikoki hemen mundu guztia, nafartar sentitzea nahiko hegemonikoa da, tuteran bai Riberan, baina nafartasun hori bizitzeko edo modu ezberdinak ditu bakoitzak. UPN-eren nabarrismo hori oso errotuta dago hemen, eta ere nahiko hegemonikoa da. Eta gero ere uste dut tutera dela oso kulturalki eta betidanik historikoki oso anitza izan denez eta beti migrante asko dira eta etorkin asko daude oraindik gaur egun eta asko etortzen dira, oso aberatsa dela uste dut eta horrek egin du gizartea nahiko irekia izatea eta aldaketetara ongi moldatzea. Lur egurtuan jaio eta zizelkari bilakatzea, besterik ez zitzaidan gelditu. Zizel kolpez nire herria amestu eta nahi eran moldatzeko, zizelkatzeko. Herrigintzan aritu, herri bizigarri bat izateko. Baina ertzeko lur egurtuetan jaio nintzen, eta arrotz gisa ninduten paisaietan, periferian nintzen nik marraztu gabeko zentroetan. Nor izaten hasteko, ezinbestean, gubiak zorroztu behar. Amikuzen, gure burasuen belaunaldietan, Euskara hutsean ari ziren etxean eta etxean ikasia, 6 urte arte dena egiten zen ala. Eta ondotik eskolaratzean frantsesa zen hizkuntza eta bortitzki ere erakutsia izan den gauza bat bezala esenditua izan da behintzat, eta hortik traumatismo bat sortu dela edo haustura bat sortu dela erraiten da behintzat eta esenditua. Lehenik eta behin ezan beharra daukat gaur egun Herriberan zure seme-alabak ikastolara eramatea oso guzarta dela eta horien dela 25 urte askoz gehiago. Tuteran eta Herriberan euskara dagoelako oso markatua eta egon da, orain igual ezain beste, baina oso kriminalizatua, porque oso politizatua egon da beti, orduan euskara berdin ezkera bertzalea, berdin eta berdin hori. Eta orduan da, hizkuntza bat kriminalizatzea. Eta ni bai gogoratzen dudala txikitan ikastolara oso posik joaten nintzela, baina bai, konturatu nintzela oso txikitatik, ikastolatik ateratzen nintzenean, joaten nintzen tuterako beste eskola batzuetara joaten ziren umeekin, konservatoriora edo margotzera ez dakit nora, edo egiten dituen estraskolarrak beste ume batzuekin. Eta bai konturatzen nintzela, esaten nuenean edurren nintzela eta ikastolan ikasten nuela beti, batez ere gurasoak, baina umeak ere begiratzen gintuztela arraro. Eta gaur egun heltzen gira Amikuzen, badira 10-etatik aur bat ikastolan. Beraz, marginalitate bezala senditzen aldena. Bai buraso izanki, bai aur izanez. Eta ondotik senditzen ginen behintzat, badira egunero aurtzen ginuen autobusa eskolara joiteko, ikastolara joiteko.
eta autobus hartan baziren bizpahiru egitako aurrak. Ordan arberatzetik bakarra nintzen behintzat euskaraz bizi edo entxatzen zena, familian edo. Eta hortik autobusean entzuten ziren tipo batzu betiari baskoi, baski, eta bian ginen gero ikastolat. Eta hortik ezberdinketa senitzen zen, ulertu gabe ere, ni behintzat 6 urtetan ez duen ulertzen zenako berak handiago, zen tipo horrek erraiten zidan baski, baskoi edo eta muga hori beraz ezberdina izaitia edo eta beraz ez ainona, behar ba, senditzea. Azten joan ginen eta gaztea ginenean, hori 13-14 urterekin bateratzen hasi ginenean, ere beti ginen gu nire kuadrilla da ikastolako kuadrilla eta guztia gara euskaldunak, eta gu ginen las borroken kuadrilla. Eta orduan beti egon gara oso markatuak eta heldu zen puntu bat non ja euskaraz hitz egiteko, lotza ematen zigun euskaraz hitz egitea edo lotza ematen zigun ikastolara joaten ginela esatea, inkluso gure izenak, porque ez daude izen euskaldun asko tuteran. Claro, momentuan ez genuen pentsatzen, ez ginen konstiente, bakenik lotzatzen ginen eta jazta ez genuen euskaraz hitz egiten. Baina gero bai denborarekin konturatu ginela, eta konturatzen garela gaur egun oraindik, kriston jazarpena izan dugula eta oso markatuak egon garela beti denik. Arabarri izan ez dago zer, ez ikasteko, ez goi mailako ziklo bateiko, gutxago ere unibertsitatera joteko. Orduan, azken finean 18 urtekin ikastolatik ateatzen zarenean bi aukera dituzu. Bat, Logroñora jutea, azken finean errezena da. Errezena zatik jarraitu ezakezu zure betiko etxean bizitzen, eta oso gertu daukazulako. Beste aukera bada, Euskal Herrira begiratzea, eta hortan Gasteiz, Bilbo, Arrasate, Donosti olako lekutara ikastera jutea. Azken finean hori nik uste dut autu propioa dela eta bere ideien ingurukoa ere. Hasi ginean bizkat ateratzen Nafarroatik jotzeko. Ia esan Nafarroan, egia da Iruñetik gora oso gutxi jo izan dugula, eta gehiago jo izan dugula Iruñetik bera. Eta Iruñetik bera azkenan Irunberri da beste herri bat. Baina ateratzen zarenean, eta saldu behar duzunean nongoa zaren, eta Irunberri dago Iruñetik hegoaldera, baina herribera hori da, herribera ez, Pirineoetara joz, eta euskaraz egiten duzue. Hasieran da harrigarria, nolabait. Xabi Solano batek euskaraz egitea, jendeari berdin zaio, delako bere hizkuntza eta berak gertuen duena. Baina Irunberriko gazte batzuk euskaraz egitea, euskaraz abestea jendeari, jendeak hori hartzen du sorpresaz, nolabait. Eta bai izan dugula, ni behintzat sentitu izan naizela askotan, bizkat mimatua. Euskaraz egiten duzue Irunberrikoa, eta azkenean, niretzat ez da gauza hain harrigarri bat. Eta orduan horrek ere sortu digu beste kontzientzia bat eta utzi digu ikusten edo errezagoa izan da guretzat konturatzea, beste zapalkuntza mota batzuk daudela, eta horrela ere, ni herriberen euskaldun bezala jasaten nuen zapalkuntzagatik konturatu nintzen emakume bezala ere, eta gazte bezala ere, zapalduan nengoela, eta horrela heldu nintzen ni ere feminismora, euskaldun tasunak eraman ninduen feminismora edo. Da erreza gaztea izatea Ezkerraldean,
Osa, nik ez dut nahi joan lan, ni ez naiz mundura etorri enpleguaren esklabu izateko. Eta aldu danean egingo dut lan, eta soldatapeko, eta libre dudanean egongo naiz enplegu sistematik kanpo. 70. hamarkadan, 80. hamarkadan, hasi zen ezaguna den berreraketa edo rekonbertzio industriala, horren bitartez eta egun jarraitzen den prozesua da, 40 urtez oligarkiak diseinaturiko planak planteatzen zuen industria desagertaraztea Euskal Herritik, ezkerraldetik konkretuki, eta desmantelamenduak aurrera egitea. Testuinguru horretan plan baldintzen prekarizazioa izan da nagusi, zonalde industrial batetik, multinazionalen eta zerbitzuen eta hirugarren sektorearen zonalde batera. Langile borrokatik zonalde prekariora, hau da, atomizatuak eta erabat individualizatuak dauden lanpostuetara. Gaur egun ezkerraldean gaztea izateak sinonimo ezberdinak ditu, baina esango genuke danak hilo berea jarraitzen dutela. Prekarietatea, langabezia edo beki esan da enplegu gabezia, baina aldi berean eta berezia irudien arren da plurienplegua, eta baita ere plurienplegu hori ikasketekin uztartu behar, eta beti ere ez da bizitzeko, baizik eta bizirauteko. Prekarietatea igual hitz batean laburbildu beharko bagenu, esan beharko genuke dela ezegonkortasuna. Ez dago gaula aukerarik gazteok, eta bereziki langile klaseko gazteok gure bizitza proiektu propioa garatzeko. Ez digute aukerarik ematen aukeratzeko, edo beki esan da urratzen digute aukeratzeko eskubidea. Beraz, arazo handi bat edo guretako importanta den puntu bat da etxe hutsen arazoa. Beraz, duela orai bizpahiru urte lan egin ginuen hori buruz. Eta hemen egesada ikustea hemengo kajiketan, izan dain banka alde urupelen. Pasatzen dituzu auzo oso batzu, iduritzen zauzu ez dela ne hor bizi. Etxe bizitzeri buruz, beraz etxe hutseri buruz, zerrendatu gintuen, eta beraz bangu bagira ibajean 1000 bat biztanle, eta gutxi gora bera 500 eta 150 etxe, 3 egien artean, eta horietan 200 badira hutsak edo erdi hutsak. 200 etxe hutsetan edo erdi hutsetan, 100 badira ahunt hutsak, jane baitu ne hor ez dela gehiago bizi aspaldian. Eta naiz eta gai biziki delikatu bat den, eta min bat, behar da tratatu. Zenta horren ondoan wartzen gira gazte batzuk sekatzen dituzela etxe bizitzak. Eta ez zirela eskuragarriak alde batetik, ez baitzira denak salgai. Hori da, ostean egin dutana. Ez dute sortetxea da, zaila da saltzea, baina bizkitartean ez zira behitzen al. Eta beste alde batetik salgai direnak gehienetan kario dira. Bai, ene ustez gaztek badute gogoeta bat, gero denetarik bada, eta bizkiontza da, batzu urruntzen dira, eta urrun lan eginen dute, eta beren bizia eginen. Baina oartzen gira lare gaztek nahi dutela hemen egon. Eusko Jaurlaritza eta bai Arabako Foru Aldundiak turismoa zabaltzen eta Arabarri osan turismoa egiteak bultzatzen hasi dela. Baina beti bezala. Beraien interesei eta beraien espekulazioei datorkion turismoa dela. Argi eta garbi, turismo hau museo turismoa da, azken finean, Logroñotik autobus bat ekarri, el Txiego ezagutu El Rizkal, La Guardia ezagutu eta Ospa. Eta argi eta garbi hori herriari eta herri dinamika horiei bazdie bat ere onik egiten. Osa, segatik dago Araberri izan turismoa, argi eta garbi ardoagatik. Ardoa, nondi dator lehenengo sektorea. Eta lehenengo sektorean ikusten diren arazo pila bat
pila bati, foruak eta gobernuak beste alde batera begiratzen du. Ikusi behar da, etortzen dianean izan daitekela magrebiarrak, portugesak, marrokotarrak, etortzen dianean ona, etortzen dira lanera, ardo hori upategietatik ateratzera, eta hoiei ez dio inor begiratzen, hau da. Beraien bizi baldintzak, lan duin hori ez da inondikan ikusten, kontraturik gabekoa, gero ere, bakigu zer dakarren turismoa. Hirugarren sektoreko hori ostalaritza hortan, zen gai gaituzte gazteok egotea, taberna batean, jatetxeetan lanean, eta bakigu zer den hori. Azken finean, ordu pila bat, kontraturik gabe, astebururo. Esan digu gana, leno, bez, tirin hau itxita, bestea itxita. Azken finean ez dut irikiko gaztean zehar, asteburuan egiten baino dut doblia. Akau. Baina bazpare betikoa, turismoa eta ze polita den, postala eta ardoa. Osa, musikariaren ibilbidea Irunberrin dago super markatua. Azten zara musika eskolan, musika eskolatik banda txikira, banda txikitik banda handira eta gero bukaeran txaranga. Azkenan aurrak sartzen dilako musika eskolan eta bai ikasten dituzte partiturak irakurtzen, baina gero ez dute disfrutatzen, jotzen. Esan bezala, oso gazte hasi ginen eta gazte izateak musika munduan eta panorama honetan ematen dizu garrantzi bat, jendeak ikusten zaituelako oso gazte eta pentsatzen du, ze gazteak, ze ongi, ze... Azkenean uste duzu deitzen zaituztela leku askotatik gaztea zarelako. Eta oso bitxia delako 12 urteko gazte batzuk roka egiten euskaraz ikustea. Baina gero gertatzen da, gazteak oso gaztea hasi ginenez, jendeak hartzen zaituela pixkat. Gazteak dira, ez dute ez dakit emanen dizkigu 50 euro eta ados egonen dira. Eta hasieran nik eramaten dituen pixka bat kontratazioak edo. Deitzen gintuztenan nik ematen nuen normalean nire zenbakia eta nirekin hitz egiten zuten. Eta disketxean sartu aitzin, nabaritzen nuen askotan ez nintzela gai gauza batzuk esatera. Eta leku batetara joatea kasi kobratu gabe, joaten ginelako ez nintzelako gai esateko ez, iruditzen zaizkigu kondizio hauek txarrak direla eta orduan hor bai nabaritzen da gazteekiko badagoela pixkat urruntze bat. Eta bai, gazteak dira utziko diegu ezin digute aurre egin nolabait. Izan ditugu nolako anekdotak, ez dakize kontzertutan nire amplia ustea, eskatzea beste taldekoari amplia eta esatea ezetz. Eta nik banituen 15 urte ezin diot esan, barkatu baina apurtu zait ezin dut dio eta bestea ez dizut utziko oso garestia delako eta olako gauzak. Gainetik ikusten zaituzten taldeen gauzak. Marrazkiak ez zuen nire zurarekin bat egiten. Perspektiba berriak behar nituen mapari begiratzeko. Ez jakin, hol arrailduaren gainean jarri nituen konpasak, arkatzak, erregelak. Nola egin lurra herri? Ezabatu eta berregin nituen kurbak. Gurutzatu zitzaizkidan lerro zuzenak. Korapiloak abia punto izan zitezkela ohartu nintzen. Kontraesanak aukera. Arrakale izentzua topatu nahi nien, berezitasunei leku egin. Eta herri honen marrazkiaren parte izan, baina ez erdiguneen menpe, baizik eta erritmo kolpe eta izaera propioz. Urduri hautatu nituen gubiak, baina jada ez zegoen atzera bueltarik. Isiltasuna puskatu zen, lehen kolpea eman nuenean. Eman genuenean.
niretzat herriberan militante izatea da ardura bat. Uste dut herriberan jaio garenak eta herriberako euskaldunak ardura hori daukagula. Askoz erosoago izango litzateke beste, Baskongadetako edo Nafarroko iparraldeko edo inkluso Iruñan bizitzea eta militatzea. Baina azkenean uste dut ardura daukagula gu delako gure herria, Euskal Herriaren parte delako eta ardura daukagula gure herria euskalduntzeko. Herribera intsumisoa duela urte bat edo sortu zen eta bai hasiera batetik sortu zen neska gazte talde bezala. Neska gazte talde bezala bai harremana daukagu Euskal Herriko beste neska gazte taldeekin eta Euskal Herriko mugimendu feministarekin, baina harremana ez da zuzena, baizik eta neska gazte taldearen barruan gauden pertsona batzuk harreman zuzena daukagu edo zubi lan hori egiten dugu eta gure edukiak, baliabideak, eskaintzen dizkigutenak eta guzti hori, harremana eta zareak ere Euskal Herriko mugimendu feministarekin dauzkagu eta Euskal Herriko beste neska gazte talde batzuekin. Eta ben gertatu zitzaidan baigorriarekin elekanari eta erraiten frantsesez egiten ginoela dantza, baina alegeririk gabe, bintzat edo problemari gabe. Eta hor baigorriara ahiturik, baina zer, dantza frantsesez egiten duzu. Eta hor duzu gero hausnarketa egiten pixkanaka galdera gehiago pausatzen. Ondoan gero beraz amikuzen behintzat dinamika gaztetxean txartzen zira, nahi bada behintzat. Hor euskara hutsean deskurritzen duzu gauzak antolatzen aldirela. Gero bada kitzikatzank antzerki taldea amikuzen. Horrek du 10 urte libertimendua eta behintzat iaute garaia animatzen entzatzen dela eta egiten duena urtero. Hortik sartzen zira talde hortan, libertimendua prestatzen duzu bost hilabetez. Dira hor eztabaidak sortzen dira, erriko historioak jakiten, kantuz ari zira, bizitzen da, bintzat bizi bat euskaraz pentsatua, senditua, eta gero umorea sartzen da. Berazten ustez, deia gazte dinamika horiek erakusten dute euskara badela, euskaraz egiten aldela eta plazer honez, gogo honez, umorearekin eta denak kantuz alai. Duela 3-4 bat urte, gazte talde bat bildu ginen, eta hasieran gure helburua zen gazte aisialdi bat ematea eta aisialdi hori euskalduna, euskaraz izatea. Baina hori, hasi ginen biltzen eta bilerak egiten, eta ginen autua eta konturatu ginena ezela bakarrik aisialdia. Baita ere esan euskara, euskaldun nortasuna, feminismoa, lan baldintzak, emantzipaziorako arazoak ditugula, eta bar. Orduan hor konturatu ginen, asuntoa ez zala aisialdi talde bat sortzea. Gazte asamblea bat sortzea zala, eta zunai osalik eta azkarren, Arabarrizako gazte guztiak biltzea, euskaren alde, Euskal Herriaren alde. Baina, evidentemente, hori horrelaz da, eta azken finean frustratzen zea. Baina gero ere pentsatzen duzu, eta esaten duzu, kontxo, orain arte ez dugu gazte talderik egon, eta orain gaude astebururo bilerak egiten. Astebururo gazte kritiko horiek euskaraz biltzen, eta Arabarriozaren inguruko arazoei buelta bat ematen. Eta hori ja esaten duzu, kontxo. Ez da gu nahi genuen abiaduran, baina pizkanaka formagoa sartzen. Zuk kanpora ateratzeak
hori dakar. Ikustea taldea daudela euskararen aldekoak, taldea daudela Euskal Herriaren askatasunaren aldekoak, eta beste asunto bat. Osea, hemendik ateatzerakoan ikusten duzu zure borroka, osea, Euskal Herriaren aldeko borroka hori ez dela Arabarriosako movida bat, eta ez dela Lautxoroen movida bat. Konturatzen zea jende gehiago dagoela, talde asko daudela horren aldekoak, eta bar. Osea, konturatzen zea, azken finean hemen Araberriosan ideia horiek izatea da nahiko berezizea. Gero konturatzen zea kanpoan Euskal Herrian horrelakoa dela, eta horrek motibatzen zaitu jarraitzera. Gorka Urbizuk esaten zuen elkarrizketa batetan, 18 urterekin talde bat sortzean ez baduzu zure inguruaz hitz egiten kantatzean eta euskaraz egiten, eta ez duzu sinesten. Eta guretzat ere izan zen euskaraz egitearena autu politiko bat ere izan zen, nolabait euskarari garrantzi bat emateko zonalde honetan, eta gero hori kanpotik, Gipuzkoatik, Bizkaiatik, horri ere ematen diote garrantzia. Haientzat ere importantea da Nafarroatik talde bat etortzea euskaraz abesten. Baina bai, pixkat, gara, ez dakit nola esan, baina sentitu izan gara batzutan pixkat arraroak. Arian jaio zen 2016-2017 ikasturtean, profesuratzaile baten ostean. Aurrekari batzuk izan zituen Arianek, 2012-2013ko grebetan sortu zen Ezkerraldean Ezkerraldeko Gazte Komitea, eta bide beretik jarraitu zuen Arianek, ez? Ezkerraldeko gazte langileria batu, artikulatu, eta ikuspegi antikapitalista eta feministatik apur bat sistema honen kontrako borroka eraiki Ezkerraldean, ez? Edo behintzat, orain arte antolatua dagoen jendea eta antolatua ez dagoen jendea koordinatu. Zentzu horretan, Arian zentratzen da gaur egun gazte prekarietatearen kontrako borrokan, Ezkerraldeko gazte ezberdinak biltzen ditu, korronte ezberdinetatik datozen edo gatozen gazteak parte hartzen dugu Arianen, beti ere ikuspegi antikapitalistatik eta planteatuz bestelako jendarte bat sistema kapitalista eta heteropatriarkaletik kanpo. Beraz, bada Ibarreko elkarte bat, espaldi sortu da dena, Aldudeko Ibarra betzia intzina. 2014ean, hautatu ginuen gaia zen egian laketu. Nola egiten da, jendea laket dezan bere egian, baina ere kanpotiarrek nola egin laket dezaten. Eta beraz, hor landu gintuen, bizki lan handia izan zen, landu gintuen 3 lema. Beraz, etxe hutsak, kanpotiarren integrazioa, edo egitar behian integrazioa, eta gero nahik mugikortasuna. Arrokama markadetan sindikatuek zeukaten eragina langile klasean eta gazteetan galdu dela apur bat, bereziki aipatu dugun tertziarizazioagatik, atomizazioa eta individualizazioagatik, zaila da enpresa txikietan, tabernetan, klase partikularretan, zaintzan, globon eta bar sindikatzea. Eta horregatik uste dugu Arian eta antzeko plataformek, sortu diren plataformak Euskal Herrian, lan berezi egin dezaketela gazte horiekin, ez? Gazte langile horiekin. Ez dakit gazte gero eta gehiago egoiten den jadanik edo egon nahi duen. Zenta orain arte gertatzen dena, ostean aipatu dutana, salgai diren etxeak ez dira bortxaz presio susenean. Baina alare uartu gira lan hori ere manez geroz, etxe hutsen lan hori, jadanik uartu gira lehen gai hori etzen batea aipatzen, pixka bat tabu zen. Eta gero eta gehiago aipatzen da, jendek aipatzen dute anitz. Eta beraz,
Pentsatzen dut lan horrek alare pixka bat gogoetak sortu dituela, eta beraz egia dena gazteek gero eta gehiago hemen egon nahi dute. Eta ez dutelarik beren familiako etxe bat edo luja bat edo hola, olako gauz batek, ahibatzen magira hasteko susentzera prezioak eta etxe batzuen ahainatzera, kristoen gauza izanen da. Nolabaiteko talka bat dago tradizio eta modernotasunaren artean, eta irudi Euskal Herrian moderno izateko behar duzula ere tradizioa hartu eta tradizioa birformulatu moderno izateko. Eta hor arazoa da, 14 urteko gazte batek entzuten alduela trapa, inglesez edo espainolez edo frantsesez berdin zait, eta posible da nahi izatea hori euskaraz egitea. Politena litzateke ez egitea aipatu da eska berberen hori aldatzea benetan. Eta garai batean hori moderno zen, baina gaur egun hori ez da modernoa. Nire ustez. Orduan, pixkat ireki behar ditugu egiak eta onartu. Ez geratu molde horietan, molde zahar horietan. Osa, azkenean da, gaur egungo lekukotasun bat egin nahi bauzu, egin behar duzu horren lekukotasuna. Eta ikustu euskaldunak ez diren eremuetan konpleju gutxiago dagoela hori egiteko. Talde bat zerotik sortzea, da alde batetik zaila, baina beste alde batetik ere, azkenean daukazu dena egiteko, orduan, ez dakit. Zuzartzen zara, 10 urte edo 20 urte daraman talde batera, eta alde batetik dago egina, eta daukazu ardura mantenduko dut ezin da, onera bakarrik, egin dezakezu txarrera edo onera. Baina zerotik hastea da bakarrik onera. Ez dago ezer eta dena sortu behar dugu eta ongi edo gaizki. Gaizki egingo ditugu 1000 gauza, baina ere asko ikasiko dugu eta jende askorekin konpartituko ditugu gauzak eta gauza on bat sortuko dugu seguro, porque ez zegoen ezer, okerrago ezin gara egon. Orduan alde horretatik hori eman dit pertsonalki harreman berri asko, harreman polita asko eta pixkat gehiago ikustea eta aniztasun horretan bizitzen jakitea. Eta hor kudeatzea ere, aniztasuna kudeatzea ere oso zaila da. Egin du ere jendea euskaldun mundu edo bertzale mundu honetara hurbiltzea. Ere ulertu dutelako eta feminismoak eta gur egotea ere lagundu dielako ikusten alde batetik, batzuetan tuterako abertzaleak ematen dugula geto oso itzi bat eta pixkat mesfidantzaz edo begiratzen diegula gure getokoak ez direnei eta ikusi dute ez dela horrela alde batetik eta irekia garela eta beste pertsonekin egotea gustatzen zaigula eta guri ere ongi etortzen zaigu pixkat irekitzea hori alde batetik eta beste alde batetik ere ikusi dute beraiek, ulertu dute beraiek zapalduak daudela emakume bezala eta gu zapaldua garela emakume eta euskaldun bezala eta hor sortu da empatia bat ulertzen gara, elkar ulertu dugu eta ulertzen dute gu ere zapaldua gaudela eta horren kontra ere lan egin behar dela eta borrokatu behar dela. Benetako aiban egiten dugun lana biziki importanta da, Ibarren dako, eta horrek badu zonbait urtea lare, sartian nintzela, elkarte hortan. Eta iduritzen zait, beren egia maite duten eta bizi ikusi nahi duten guztiak behar luketela sartu.
Zenta hor egiten ditugun gogoetak eta eztabadak eta ez dute prezioik. Eta azkenan hori uste dut dela politena, osea, zuk zure buruari buruz hitz egiten duzunean eta zure arazoi buruz hitz egiten duzunean hor egiten duzu zure ingurukoaren deskribapen bat, edo zure belaunaldiko lekukotza bat, nolabait. Zuk duzuna askatuz eta zure barnean duzun azkenean delako hartzen duzunaren irudia. Niri pertsonalki postasuna emate dit eta jakitea gure belaunaldiei guk jaso ez dugun talde dinamika eta militantzia hori gure ondorengoei ustea horrek posa handia ematen dit eta harro sentitzekoa. Ariaren norabidea aztertu eta jo, sakontasuna eman, lagunen eskuak bilatu. Angeluak aldatu, bideak ireki, itzalen argipean, zuraren arrakaletan, kolpeka. Lur egurtua da gurea, baina ez sortzeko esperantzarik gabea. 6 ertzetatik zizelkatzen hasitako marrazkia, itxura hartzen ari da gu biak kolpe bakoitzean. Gu bakoitzean. Ertzak erdigune bihurtzen diren bidegurutzean atzeman dugu zizelkariok elkar. Kolpez kolpe, beste gu batzuk sortzeko. Lur egurtua herri egiteko. Maialerik uste dut behar dela musika talden kolektibo importante bat sortu. Izan daiteke Euskal Herri osoan, lurraldeka hartuz Nafarroan bat, Gipuzkoan beste bat, lurraldeka, baina bai ikusten dut behar dela mugimendu bat sortzea batez ere kondizioetarako, jotzeko baldintzetarako. Uste dut garrantzitsua dela langile borroka, gazte langile borroka potente egotea ezkerraldean eta horren bitartez gainontzeko Euskal Herriko gazteekin harremanean jarri eta ikustaraztea Euskal Herriko eskualde ezberdinetan posiblea dela gazteok antolatzea eta antolakuntza eta borroka horren bitartez fruituak lortzea, konkista sozialak lortzea eta etorkizuneko ezkerraldea eta etorkizuneko Euskal Herria mesten hastea, ez? Ustez, Amikuze Euskualdean gertatzen dena ez da bakarrik Amikuzen gertatzen. Behin hitz egin ezkero, behintzat gu iparraldean siberutar bati aize ulertzen duzu azkenean ez bali bada ber Euskaldea ere ber traumatismoak bat direla, ber galderak pausatu dituztela jendek beren buriari. Eta azkenean komunikatzen badugu gure artean, behintzat ulertzen badugu zendako gaur egun euskararen egoera hortan den, ulertuta, behar gerorako edo orain egiteko ekintzak edo sortzeteko dinamikak, euskal egi osoaren ikuspuntutik, horrek lagungarri bezala ikusten dut euskararen problematikan behintzat. Nola gazteak gaur egun dinamikak sortuz, gu hausnartuz, nola eginen dugun biharko egia edo biharko egia. Herribera intsumisoari ezkertut eran egiten ari dira urtetan ikusi gabeko mobilizazioak, adibidez martxoak 8, Lamanadako auziarekin deitu genuen mobilizazioa eta enparantza bete zen eta ditu genuen 4 ordu lehenago. Eta bai, mobilizazioa badago, baina diskurtso aldetik ere uste dut egokia dela eta ikustarazten ari
garela eta feminismoak ikusterazten ari duela orokorrean Euskal Herrian, baina batez ere Herriberan eta Tuteran gure kasuan, eta Estatu Espainiarra dela erruduna. Osea, gure diskurtsoa Lamanadako kontzentrazioan izan zen. Estatu Espainiarra ez gaitu babesten, Estatu Espainiarra ez gaitu sinisten, Estatu Espainiarrak Lamanadakoak kalean utzi ditu. Eta nik uste dut Euskal Herri osoan, baina batez ere Herriberan, feminismoak erakusten duela zeintzuk diren Estatu Espainiarraren mugak. Nola ez garen aske izango, emakume bezala ez ditugula gure eskubideak bermatuak izango Estatu Espainiarraren barruan. Eta aurrean gu egin duguna izan da gune neska gazte taldeak sortu edo asanblada feministak sortu. Euskal Herri osoan beste neska gazte taldeekin eta beste asanblada feministekin sare feministak sortu ditu eta nire ustez hori Euskal Herri eraikitzea da. Hori Euskal Herri gintza da. Ene ustez gorputza plazan emaitea euskaraz eta euskara utxean pentsatua izan den gauza batekin. Horrek egin nahi du, pixkanaka ere muak irabazten ditugula ere. Eta hortan konfientza dugu ere horietan ondotik lehen hitza euskaraz egiteko edo beste pertsonekin ere euskaraz hartzeko. Eta pixkanaka azkenean ene ustez da zure lekua atxemaiten duzula zure hizkuntzarekin leku batean. Eta horretan egin nahi du amiku zen eta gero Euskal Herrian. Gaurdan ikasi behar gara eraikitzen biharko Euskal Herria, eta uste duguna da biharko Euskal Herri horretan, biharko ezkerralde horretan, zaintza jarri behar dela erdigunean, eta sortuko den ekonomia antikapitalista berri horretan, eman behar dela lanaren antolakuntza demokratikoa, kolektiboa eta horizontala. Eta beraz, sistema ekonomiko guztia egon behar dela bideratua bizitzaren birproduziora eta ez akumulazio kapitalistaren logikan. Orduan beraz, gura planteamendua litzateke soldatapeko esklabutzarekin apurtzea, soldatapeko esklabutzarekin bukatzea, eta lan komunitarioa eta zaintza lana uztartu, demokratizatu, kolektibizatu eta desfeminizatu. Eta horren bitartez bestelako Euskal Herri bat eraiki parametro antikapitalista, feminista eta internazionalistetan. Sortzen dugun dinamika, ene ustez laguntzen du edo seurtatzen du gaztea, hemengo gaztea hemen egoiteko, hemen bizitzeko. Ikusten du badela zerbait bizi gira alare. Eta biziki importanta da gure Ibarrarendako. Etorkizuna da. Gazteik ez bada egoitan hiltzen da egia, edo zen isaz. Horako proiektu tipiek eta bojokatzen diren eman dezagun xokoak. Ene ustez ekartzen dute eskolegiari eta pentsatzen dut ez hemen egonez, baina adibidez hemen bezala bojokatzen diren txokoek erakusten dutela ere basegietan eta bizitzen aldela, badela etorkizun bat eta orokorki atxikiak dira eskualdunak, eusen isaz, eskolegiari, beren nujari, beren sortegiari eta ez dakit, irutzen zait, hola pentsatzen dueno eskualdunak biziko da eskolegia. Eta argi eta garbi Euskal Herri mailari Arabarriosako Gazte Asanbladak aportatu diona azken finean da, hori mugan egotea gazte talde kritiko bat eta non borroka hori aurrera matea.
Egia da, ez dala iguala hemen edo Hernanin eramatea borroka hori, ordan hori Araberrizako Gazte Asanbladak hori eskaintzen dio Euskal Herriari esaten, ostra, mugan gaude, baina zuen borroka gurea da. Osea, Euskal Herriko borroka hemen ere bai jorratzen dugu. Baina nik argi daukat, eta zer nahi dugun dela, hori, Araberri Euskaldun bat, eta Euskal nortasun hori ez galtzea, sino que geroz eta indar gehiago edukitzea. Eta bai, muga hor dago, Ebro hor dago, baina guk alde honetan gaude. Ikusten dut, Euskal Herrian egon diren musikari lotuak eta kulturali lotuak egon diren mugimenduak egin dutela garaiaren lekukotza bat. Eta ikusten dut gaur egun talde asko oraindik daudela nostalgia horretan, eta oraindik nahi dutela egin lekukotza bat, baina garai horretatik abiatuta nolabait. Eta ikusten dut oso interesgarria ebiez sortzea Euskal Trap talde bat. Gaur, egiten alduzu gaur egungo lekukotza, gaur egungo estilo batetan, pixkat urruntzen 80. hamarkadan zeuden estiloetatik edo, eta uste dut hor dagoela gakoa. Azkenean 80. hamarkadan taldeek egiten zutena zen Inglaterrako punka hartu eta ona ekarri. Orain badirudi egiten baduzula trapa besti bat, ari zarela euskal kulturari labankada bat ematen. Ikuste dut badela oraindik konpleju bat zerbait, gainditu behar dugun zerbait horri lotua. Nahi baduzu egin musika modernoa eta joan zaitez trapa egitera, rapa egitera eta ari da sortzen olako mugimendu bat. Eta ez geratu hainbeste zure euskalduntasuna adierazteko, ez da beharrezkoa folklore hutsalean gelditzea. Euskal Herri gabeko Euskal Herria edo Euskal Herri gabeko Amikuze, Euskal Herri gabeko kultura bezala ikusten dut. Haitu zentzugaberekerieko zerbait, funtsarik ez duena edo zentzurik ez duena. Populu guztiak badute behintzat edo hizkuntza bat edo komunikatzeko. Eta hortik baldin badu estatu bat hizkuntzarik gabe zer galditzen gira edo izanen gira justu gure egia duen egi bat, baina nola komunikatuko dugu frantsesez edo gazteleraz, nola... Iruditzen zait, Euskal Herria urte guzti hauetan izan dituela ezaugarri batzuk edo euskalduna izatea zela hau eta hau, ezaugarri zehatz batzuk zituela. Eta horrek periferian min asko egin digula uste dut. Porque tutera ez da berdea, tutera ez da euskara hitz egiten, eta tuterak ez ditu ezaugarri horiek betetzen. Eta urte asko saiatu izan gara gure gizartea eta gure herrialdean ezaugarri horiek betetzeko eta euskaldunak edo euskal herritarrak izateko, baina uste dut ulertzen ari garela edo ulertu behar dugula, ja bagarela euskal herritarrak hemen bizitzea eta hemengo errealitatea ere Euskal Herria dela. Eta uste dut hori, lehenik eta behin, periferian bizi garenok ulertu behar dugula. Eta uste dut, hasi behar garela hori apurtzen alde batetik, hemen tuteran hori irekitzen, ikusten pertsona normala garela, ikustarazten pertsona normala garela, eta gurekin ere gauzak egin daitezkela, eta ez garela gure getoan geratu nahi, eta ireki behar dugula eta beste harreman batzuk eraiki hori alde batetik, eta beste alde batetik Euskal Herrian ere eta konturatu behar gara edo esan behar dugu gu hemen gaudela, gu ere Euskal Herria garela eta hemengo realitatea ohiturak eta historia Euskal Herriaren parte direla eta apurtu behar dugula behingoz ezaugarri, Euskal Herriak betianik izan dituen ezaugarri horiekin. Eta ikusi behar dugula iparralde ezkerraldea eta Herriberako errealitateak edo Arabar Errioxako errealitateak Euskal Herriko errealitateak direla eta bai igual gutxiago garela kuantitatiboki. Baina ere gauza asko ditugula esateko eta gauza asko ditugula aportatzeko, beste militatzeko modu bat, harremantzeko modu bat eta beste gizartea eta Euskal Herria ikusteko beste modu bat.
Ez gara gure lur egurtuaren zizelkariak baino. Hori baino ez, eta era berean hori dena. Eta gehiago. Nik irudikatzen dut bizi, ahun bizi, etxe huts guzti horik beteak, gaztez beteak, familiekin. Irudikatzen dut eskualduna ere. Atxikia bere nortasunari, eskolegiari, eta orokorki agian eskolegia, hola izanen da. Bizi eta gazte.